Atzaldeon. Nik usteot, lantzio gehi kastolan, kultura arteko atasuna, lantzen hasi ginela, beldurra. Egun batetik bestera, beste jatorri bazuten familiak etortzen azizi, etorri ezan ziren, egotak gehiago, horregun eguneko eta marra edo badaukagu, toki guztietan bezala. Eta beldur ginen, ea gurean gertatuko gotezan beste ikastetxe batzutan entzuten genuena. Ba, bi familia mota sortzen ziela, hor batzuk lehen mailakoak, bestatzuk bigarren mailakoak, eta bi multzo bezala, eta hori ikasleen ganben abaritzen zutela, eta nola baiteko getuak, eta horrek beldurra sortzen ziren. Gainera, gure ikastetxera aldizkako ikasleak etortzen dira. Aldizkako ikasleak izaten dira temporeroen zeme alabak. Urtean bitan etortzen dira, eta dozena atxo bat edo, eh? Bai? Normalean hijito portugaldarrak izaten dira, euskerarik ez dakitenak, horretakoan arazoekin. Eta, oindala urte gutxi arte, horiek baztertu egiten genituen. Horiek danak, aldizkako ikasleak, zetozenean, dozena bat edo, esan duten moduan, ba, hartzen genituen danak, bi urtetik, hamabi urtetara, danak, talde batean sartzen genituen, gela batean, hor irakasle batekin. Ordezkaritzak ematen zigun hortarako irakasle batekin. Eta hor egoten ziren. Horren ondorioz ikasleei ematen zitzaien arreta oso eskasa zen, oso txarra zen. Portaera txarra izaten zuten, oso zaila zen kontrolatzea, ez ziren onartuak sentitzen, eta egia zen. Gainera ez ziren egoten harremanetan beste ikasleekin, eh? Errekreotan ez duten elkarrekin jolasten, eta jantokian be, aparteko txanda batean ipintzen genituen, eurak bakarrik. Garai hortan sortu genuen zuzendaritza taldean, pentsatu genuen hori aldatu beharra zegoela. Zerbait egin behar genuen, ez genekien oso ondo nola egin, eh? Baina ba, genekien erronka berri honi erantzun behar genioro. Orduan, inklusioa helburu, erabaki geben, aldizkako ikasle horiek, gela arruntetan sartuko genituela. Gero zelan jokatzen genuen, gela barruan da zelan egiten genuen, horiek txertatzeko eta zelan mota egiten genuen, hori ja beste pilula bat izango zen. Eta jantokian ere, gauza bera egin genuen, besteekin bazkaltzen ipinen genituen. Honek ekarri zizkigun zenbait kritika familien gandik, bertako familien gandik. Baina erabaki hartuta zegoen eta aurrera joan ginen horrekin. Hori aldizkako ikasleekin. Beste jatorri bateko familiekin berriz, pentsatu genuen nolabait hurbildu behar ginala beraien gana. Lehenengo pausua guk eman behar genuela. Eta orduan antolatu genuen bilera bat. Ezan genien bilera bat egin nahi genuela zuzendaritza taldekoak beraiekin. Bilera informal bat izan zen, eh? Eurek ekarri zuten teak eta pastak eta bizkotxoak eta bilera bat egin genuen. Giroi gabeko bilera bat, eh? Besterik gabe, ba, zer modu zabiltzatik astolan, dalantziegon, eta zeran zuen zeme alabak, zeran sentitzen zareten, zer eskatzen dio zuen zuek eskolari, zer beharra ditu zuen, informazioa nola iratzen zaizuen, eta ba. Bueno, hortik aurrera dana, hobetzen hasi zen. Nabaritu genuen, eurak ere, ba, onartuago sentitzen hasi ziela, eta eurak ere pixka gehiago hurbiltzen hasi ziren. Eta ikasle, aldizkako ikasleak ere bai, asko hobetzen hasi ziren. Orduan, behar horrek bultzatu gintuen kultura artekotasuna lantzen. Nik uste dut, lantziago ikastolan, kultura artekotasuna beharragatik lantzen hasi ginela. Eta onartu behar genuen gure errealitatea, onartu behar genuen antzeri ikastolako errealitatea kultura anitza zela. Eta orduan beste alde batera begiratzen ibili beharik, ba, horri erantzun behar genuela bai edo bai. Orduan, behin lehenengo pausoa eman genuela, asko zerrezago izan zen dena, lehen esan dudan moduan, hasi ziren hurbiltzen gehiago, ikastolako ekintzetan parte hartzen hasi ziren, eta bertan zegoen, batzuk gaur egun guraso elkartean ere badaude. Hori, logro handia gara, uste dut. Hurbildu ezagutzeko eta ezagutu ulertzeko. Esaldi simplea da, mezu simplea, baina oso eraginkorra izan da guretzat. Eta guri jarrera ere aldatu zen. Ba, ja piztu beben begiak eta ja hor beti kulturarteko tasunari begira egin den. Eta kulturarteko tasunak asko erakutsi digu, eh? Kulturarteko tasunak erakutsi digu kultur anistasunaz gain beste anistasun batzuk ere badaudela. Eta ez bakarri kultura anistasuna. Eta kulturarteko tasunak erakutsi digu anistasun guzti horien atzetik
badagola zerbait ikusten ez duguna, aniztasuna atik. Eta kulturartekotasunak nire ustez, erakutsi digu, aurra ikusten, pertsona ikusten. Eta lortzen denean, aurra ikustea, pertsona ikustea, nik uste dut aniztasun guztiak alde batera geratzen dira, bigarren plano batean gelditzen direla. Eta orduan ja, aniztasunak ez dira oztopo bat. Aukera bada bizik. Ulertu elkar aurkitzeko, eta elkar aurkitu aberasteko. Nik uste dut, Lantziego ikastolan, ez dugula kulturartekotasunik lantzen, eh? Besterik gabe, ikasten hasi gara, aurra ikusten. Eskerrik asko.